Bueno, honen bidez, aurkeztu nahi dizuegu batxilergo eleanitzako hainbat ezaugarri eta batez ere geografia, historia, mintegitik eskaintzen ditugun gauzak. Bueno, jakingo dezuenez, gure batxilergo eleanitza hau hasi zan duela ja 15 bat urte. Eta, bueno, letretako modalitatearekin hasi ginen, eta, bueno, horretatik eskaini ditzazkegu hainbat ikasgai, guk lehenengo mailan letretako modalitateko entzat, eta bigarren mailako modalitate guztitako ikasleentzat. Uste dut oso importantea dela kontutan izatea programak osoak direla. Hau da, euskeraz edo erderaz, euskeraz eta ingelesez ematen direnak berdinak direla. Bueno, ze ikasgaiak dira guk ematen ditugunak? Bueno, lehenengo mailan esan dudan bezala, mundu garaikiaren historia, letretako ikasleentzat da, eta bigarren batxilergoan Espainia eta Euskal Herriko historia. Hau da, asignatura orokorra modalitate guztientzat, eta guk ere, modalitate guztietako ikaslei eskaintzen diogu. Egia da, gure mintegitik beste garaietan taldeak osatu direnean ere, aukera izan dugu eskaintzeko artearen historia eta geografia. Hau zailagoa dira, hauek dira letretako ikaslei bideratuak, eta bakarrik atera daitezke ikasle kopuru nahikoa baldin badago. Beste gauza bat kontutan izateko oso garrantzitsua dela gure kasuan, da USE, hau da, selektibidadeko azterketa. Bueno, hemen komentatu behar dugu, Espainia eta Euskal Herriko historia USEko froga horretan sartzen den derrigorrezko gai bat dela. Hau da, ikasle guztiek egin behar dute ikasgai hau, garai batean aukerazkoa zan, hau edo beste bat egitea, baina orain denek egin behar dutela asignatura hau. Asignatura fuertea da, baina asignatura fuertea da edozein hizkuntzatan, ingelesez zein euskeraz. Eta azterketan egin behar dena da gai bat jordatu eta baita testu iruzkin bat. Orduan guk hori da gelan gehien bat egiten duguna. Azterketaren hezkuntzari dagokionez, komentatu behar dizuet hori bai. Unibertsitateko koordinatzaileak esan digutela inoiz ez dutela bidaliko azterketa ingelesez. Gure ikasleek izango dute azterketa euskeraz eta erderaz, beste guztiek bezala. Hori bai, ikasleek aukera dezakete zer egin nahi duten eta posible dute ingelesez ere egitea. Ziurtatzen digutelako aztertzaile bat egongo dela, hizkuntza horretan zuzenduko diela azterketa hala erabakitzen badute, baina hori gure ikasleen esku geratuko da. Ordun, ari honi jarraituz, gure jarrera ere ikastetxean, gutxienez, orain arte jarraitu duguna izan da, nola ulertzen dugun tankera honetako azterketa egitea, baldintza denbora mugatu batean eta ze zailtasunak egon daitezke, ez dugu gure ikasleen aukerak mugatzea. Eta horregatik haiei eskaintzen diegu gure azterketak ere egitean hizkuntza erabakitzea. Norbaitek nahiago badu euskeraz egitea azterketa, aukera hori izango luke. Onartuko ez duguna da, azterketa erdia hizkuntza batean, beste azterketa erdia beste hizkuntza batean, eta baita horrek ez du esan nahi klaseak ez direla ingelesez emango. Klaseak beti emango dira ingelesa hizkuntza bezala erabiliz. Bueno, aholku batzuk.
Zergatik, hau egin, bueno, nik uste dut urtea daramatzat hontan eta uste dut esaten dizuedala benetan horrela sinisten dudalako. Ingelera maila sendotzeko oportunidade ezin hobea delako. Gero gainera, azken bolada hontan, unibertsitatetan ere, ari dira hainbat ikasgai ingelesez eskaintzen. Ordun, hortarako prestatzeko aukera ezin hobeagoa izan daiteke. Baita gure ikasle asko ja pentsatzen ari dira euren unibertsitateko ikasketetan zehar Erasmus proiektu batean parte hartuko dutela eta joango direla ikastera beste herri batetara eta bertan atzerriko hizkuntza bat beharko dute. Naiz eta beste hizkuntza bateko herria izan, askotan ingelesa izaten da pertsona diferenten artean komunikatzeko hizkuntza. Ordun, nik abantailak besterik ez diot ikusten. Baino, bakoitzaren esku dago. Zerbait gehiago eskatzen du gure partetik? Bueno, agian esfortzu apur bat gehiago bai. Baino, uste dut atera diezaioken etekina kontutan hartuta, merezi duela, eta nik desde luego gomendatuko nizueke sistema hontan sartzea. Edozein zalantza izan ezkero, badakizue institutora jo, galdetzera, eta haiek emango dizkizuete zehaztasun gehiago. Hori da, mila esker zuen azgetagatik.